Kaixo lagunok, Euskal City saioaren beste programa bat hasiko dugu. Dakizuenez, elkar ezagutzen ez diren bi naparrak gonbidatu ditugu. Eta euskararekin bizitako esperientziak eta haien herriko edertasuna, bizitasunak, bitxikeriak, gurekin konpartituko dituzte. Gaurko bi gonbidatuak ezagutzera gonbidatzen zaituztet. Kaixo, arratsaldean. Zer moduz? Ondo. Zu? Ongi. Kontatu, nor zaitu? Aitor naiz. Eta nondik zatoz? Tuteratik nator, bain Donostin bizi naiz, baina berez tuterakoa. Ia bizitza osoan eman dut. Eta tuteran euskarek entzuten da euskara kalean edo zer moduz? Gutxi entzuten da, bai. Nola dagoen historia egoera? Saiatzen geha, pixkanaka normalizatzen egoera, baino oso zaila da, batik bat jarrerengatik, ez? Bai. Hango biztanleen jarrerengatik. Baina, gutxinaka ikusten da aurrera doala gauza. Pixkanaka, ez? Foru legearen sailkapen hori desagertzen den, eta euskara hizkuntza ofiziala bezala daukagun Nafarro osoan, ez da? Hori da. Hori lagunduko luke. Bai, pausuak eman dira, hizkuntzan, batez ere, ez? Baina ez dugu lortu eredu publiko bat izatea tuteran, baina nik uste hemendikan urte batzutara izango dugula gure taldetxo txikia, baina Bai, ea ba. Zu pedagogia ikasten ari zara, ez da? Bukatu nun aurreko kurtsoan, hain jarraitzet master batekin, eleaniztasuna eta hezkuntzan. Bale. Eta non zaude ikasten? Donostin jarraitzen dut. Euskeraz egiten dituzu? Pedagogia euskaraz ikasi nun, eta aurten masterra ingelesez, gazteleraz, baita euskaraz egiten dugu. Ikasgai desberdinak dazkau eta 3 hizkuntzatan. Oso ongi. Gitarra jolea zara? Hori da. Eta talde bat edo, baduzu? Bakate gitarra jotzen dut talde baten, bain pixkate atxeen hartzen gaude, eta gero bajua jotzen dut beste talde baten, eta pixkate hortan gaude, kontzertu... Tuteran dituzu taldeak? Tuteran ditu taldeak, bai, Donostin jotzen dut, lagunekin, baina ez ofizialki, ez? Bale. Honetaz hitz egiteko, musikaz edo nahi duzunaz hitz egiteko, izango duzu hemen aukera, eta horretarako zure solas laguna ezagutu beharko dugu, ez da? Bale, oso ondo, etortzen den bitartean, zer zaitez mesede. Nire izena Aitor da. Tuteran jaioa naiz, baina oraintxe bertan Donostin bizi naiz. 21 urte ditut, eta aurten benduan 22 beteko ditut. Ikaslea naiz, pedagogia ikasi nun, hain master batekin nago, eleaniztasuna eta hezkuntzan, eta noiz behinka lan egitet klase partikularrak ematen. Euskaldun berria naiz. Txikitatik dakat euskara, gurasok pixkate hitz egiten zidaten euskaraz, baina euskaldun berria naiz azkenen baztakatein naturalizatuta, ez, euskara. Euskaraz normalen Donostin erabiltzaet gehiago, eta lagunekin baita klasen erabiltzaet. Tuteran saiatzen naiz pixkat lagun euskaldunekin erabiltzen, baina oso zaila azkenen kuadrillan badaude askok euskaraik ez dutenak egiten, orduan momentu horietan zailagoa erabiltzea, eta askotan pixkate ingurua dela eta oso zaila egiten zaigu ere euskaldunon artean euskaraz egitea naturaltasunez. Gustatuko litzaidake nire anaiarekin nahi bez gehiago hitz egitea euskaraz, bera ere euskalduna da.
Eta baita ere, beste kuadrillako euskaldunak ez dianak gustatuko litzaiak ere beraiekin euskara zein alizatea, baita ere gero kuadrillan guztion artean euskara pixkat gehiago erabiltzeko, ez? Zuka, bai. Ez, Donostira iritsi nintzen euskara batua oso batua egiten, eta egia da pixka bat Donostin jaso dudala, zango izkera eta pixkat ere nabaritzen zait izkera, nik uste. Ez da posible. Ez da posible tuteran euskaraz bizitzea eguneko egunean, ez? Saiatu zaitezke pixka batean euskaraz egiten, baina ezinezkoa da. Kaixo! Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Zer moduz? Ongi eta zu? Oso ongi. Konta iguzu nor zaren. Itxaso naiz eta Vale. Puiokoa naiz. Bale, eta zertan egiten duzu lan? Euskara irakaslea aritzen naiz oraintxe bertan, helduen euskara irakasle nabil eta frantses klaseak ematen ditut ere nerabei. Bueno, beste irakasle bat. Badakizu, hemendik pasatu direla irakasle pilo bat. Ez dakit animatuenak zaretelako, edo ausartenak, edo buru gabekoak, edo... Agian bai, denetik. Baina, posten gara, Zuek hemen izatea. Primeran. Eta, euskaraz ematen dituzu klaseak, esan Bai. duzu. Bai. Eta, non, hemen, Puillonez? Ez, Iruñan. Iruñan. Bai, Iruñan ematen ditut. Eta Puillon entzuten alda euskara? Geroz eta gehiago, bai? Hasiera batean agian ez den hainbeste entzuten, baina aur dexente sortu dira eta ikastolan hasi dira, eta Tafaian, bai? Puillon ez dagolako ikastolarik ez eskolarik. Orduan, Tafaiara jisten dira, baina bai entzuten dela lehen baino gehiago. Eta, badakit, antzerki mundua gustatzen zaizula. Bai. Eta hor murgilduta zaude, afizio bezala edo profesionala bezala? Urten hasi naiz formakuntza jasotzen, bai, egunero noa antzerki eskolara. Nafarroko antzerki eskolara? Bai. Ja ikasketak egiten egoizekoak? Bai, hori da. Oso ongi. Bai. Baduzu denbora denetarik egiteko? Badirudi baietz, badirudi baietz. Oso ongi. Oso interesgarria izango da gaurko solasaldia, seguro nago. Eta, horretarako aurkeztuko dizut zure solas laguna. Hemen duzu, Aitor da, Eixo. tuterekoa. Apa, Aitor, ongi eta zu? Oso ondo. Eta gogoratu behar dizuet, zuen gauzetaz, irakaskuntzaz, lanaz, hitz egiteaz gain, zure herriko enbasadoreak bezala etorri zaretela. Ea nola betetzen duzuen erronka hori, seguro oso ongiz, bardeetak eta baldorba oso leku edarrak dira, orduan, erresa daukazu, Venga, lortzen duzuen. Aio! Agur! Itxaso dut izena. Puiokoa naiz. 25 urte. Irakaslea eta itzultzailea naiz. Euskaldun zaharra. Euskaraz hitz egiten du orokorrean lagunekin, familiarekin, orokorrean ingurukoekin. Are jende gehiagorekin hitz egin nahiko nuke euskaraz, ez? Gustatzen zait asko ika aritzea, baina ez dut hainbesterako zortea gazte askok galdu dutelako ikaz egiteko ohitura hori, nik etxetik daukat, baina askok ez dute zorte hori izan, eta orduan askok ika egiten didate, baina mutila banitz bezala. Orduan, niri gustatzen zait, baina gutxi egiten dut. Bai, ni Siberuan sortu nintzen, orduan Xiurutarrez mintzatzen naiz, ere. Eta, Gipuzkoan familia dudanez, Gipuzkeraz ere bai. Zaila izango litzateke euskara hutsean bizitzea Puillon. Eta zu tuterakoa zara orduan? Bai, hori, bai, tuterakoa. Oso ongi hitz egiten zu euskaraz tuterakoa izateko. Bai, hori, Donostin esate jate normalen, bai. Baina, egia esan, 4 urte zegoen naiz Donostin, da horregatik hartu dut euskara, ez dakit, naturaltasunez, ez? Zu ere oso ondo itezu, Puillon ez da asko entzuten ez da ere. Bai, ez gurasoak ditut, bat iparraldekoa eta bestea Donostikoa ere. Orduan izango ezu horre eragina. Badugu hor, bai, remixa. Ze ondo. Gitar jolea orduan, ez? Bai, pixka bat jotzen dugu, baina horrela beste munduko nivel mailari gabe, ez da. Baina, gustatzen zaigu, gitarra hartu eta etxean egon, gitarra jotzen, lasai-lasai, lagunekin. Disfrutatzea gauza, ez? Bai.
Zuk ere gitarra jotzen duzu? Ni gitarra jotze dut bai, eta bajua ere, baju elektrikoa. Da, bueno, ere disfrutatzen, pixkate mugitzen bastante azken aldi honetan. Guain negua heltzen dela, ikusiko dugu zer ateratzen da, baina, bueno, normalen... Kontzertuen bila edo? Neguan lasaiago goten gera, bai. Normalen izaten da negua, bueno, ikasteko, ez nire kasuan ikasteko, ez? Eta udara jotzeko eta lan egiteko baita ere pixka. Goten gara ez, rutinan sartuta neguan. Hori da. Baina, bueno, ere positiboa izatea hor musika ere neguan zehar, bueno, ikasketetatik pixka bat ateratzeko, ere izatea... Laguntzeko eta despejatzeko pixka bat. Hori da. Nik ikasten zu lanean zaude, ezta? Bai, aurten lanean ari naiz, bai. Bueno, eta antzerkia ikasten, baina lanean ere bai. Bi gauzak aurten tokatu da, nini ordez, bi gauzak egitea. Bikoitza. Bai, bikoitza, bai. Eta denbora nola kudatzen duzu denbora? Goiz eta arratsalde ibili behar izaten dut, bai. Baina azkenean, gero asteburuak libratzen ditudanez ere, primeran. Daukat arte bat ere, mugitzeko eta gustoko gauzak egiteko, bai. Asteburua garrantzitsuak dira hortarako. Oso garrantzitsuak dira. Nik ere ikusten dut, Normalen, nik Donostin bizita azkenen tutera gustoko eta gustatzen zait minimoa hilabetean bitan gerturatzea, asteburutan, eta hortarako asteburuak behar ditut, ez? Askotan asteburua txikia geratzen zait tutera noanean, azkenen 2 ordu Donostitikan, ez? Ez dakit motza egiten zait. Ostiraletan iritsi eta iganderako itzuli behar. Hori da, motza egiten zait. Baina, gustatzen zaiterean Donostin geratzea ere. Bai? Hori da. Eta zer egiten duzu Donostin? Geratzen naizenean, normalean erlasatzea lehenengo gauza, ze astean zehar eukitako kaina hori pixkat malgutzea. Gainera, tutera noanean erlasatzeko aukerarik ez dakat, orduan aprobetxatu behar dut, ez, Donostin. Gustatzen zaitere alde zarretik ateratzea, Donostin. Ze hori tuteran ez dakau, giro hori ez dakau tuteran. Ez, Eta ze alde ikusten duzu bat eta besteren artean? Azkenen Donosti hiria da, ez? Hangoek esate dute hiri txikia dela, baina niretzako hiria, handia da, ez? Tuterakin konparatuz. Bai. Eta euskarakin alde nabaria dago tuteran da Donosti artean. Donostin naturaltasunez egin dezakezuna tuteran ezinezkoa da. Bai. Gero, iruditzen zait Donosti dela hiri gutxietako bat euskara entzuten dena nahikotxo kalean, ez? Bai, hiri handietatik Donosti da, bai. Nago master bat egiten da, kanpotar asko etorri dira masterra egitera eta komentatzen genuen, ez, esaten zidaten. Euskararen egoera ikusten zutela positiboa zala, ez, bastante entzute zala, eta nire erantzuna zan, positiboa dela Donostin, entzuten da Donostin, baina igual zainbeste Iruña etortzen bazea, hori da. Ez tezu hainbeste entzungo, ez, eta tuteran hitzik ez. Tuteran are gutxiago. Hori da. Gasteizen eta Bilbon ere zainbeste. Salbatzen da hor Donosti, ez? Bai. Eta ingurua, ez? Eta ingurua, bai. Herri txikiak, bai. Bizkaialdea juten ere, salbatzeia herri horiek, baina ebiez Bilbora iritsi, nik familia katean Portugaleten da, ara juten naizenean, ez da euskara askorik entzuten. Ematen du askotan dela herri bakoitzaren kontua, ez? Herri batzuetan asko egiten da eta bestetan ez. Nafarroako iparraldean hori asko ikusten da, ez? Nola herri batean ez da batez egiten da, gero ondokoan, 5 kilometrota dagoen herri batean, pilo bat egiten da euskara. Bai, kuriosoa da, bai. Hori herri beran ez dakau gutxinez. Pollo aldean ere ez, egia esan. Geroz eta gehiago, Hori da. Orain gainera eredua zabaltzen ari dela hor. Bai, eta Faian atera da eredu publikoa, ez? Bai. Orduan ikastola ere hor dabil, baina, hortxe dabiltza, eta azkenean bi aukera izatea ere. Laguna dakat Puillon, eta komentatzen zian, ez? Pixka eta berak izan zula aukera euskaraz ikasteko, eta euskaraz ikasten jarraitzeko baita ere, ez? Baina, aldia dagoela ere Euskal Herriko iparraldetik Puillora jaistean, talka hori bazeola. Eta guk tuteratik ikusten dugu pixkat, hobe dagoela goera eta Fai aldean, baina baita ere, area juntean ez dugu ikusten hain ondo dagoenik, ez? Eraz, urteak dazkau lan egiteko eta zeo zer lortzeko.
Bai, animo eta... Hori da. Gustuko duzu Puellora jutea? Ba, gutxi joate naiz, lehen han bizi nintzen, baina orain ia ez dut zapaltzen Puello egia esan. Gurasoak ere Baldorbako beste herri batera joan dira bizitzera, eta etxea hutsik dago, baina hori noizean behin joaten gara, baina nahiko gutxitan. Bai, orain Iruñan. Polita zonaldea. Oso polita da, eta lasaia da. Herriberan ikusten Nafarroako herribera politagoa dela, baina, sentitzen dugu. Bai, ez dut uste. Baldorba oso polita da, hor bai bar. Oso polita. Ezagutu behar, herriak txikiak dira. Baina, ibiltzeko batetik bestera polita da. Bai. Egon zea herriberan, noizbait, Tuteraldean? Ba, Tuteran, behin edo egonen nintzen Tuteran, ez naiz gogoratzen, bertso saioren batera agian joan izanen nintzen, bai. Baina gutxi, ez dut ezagutzen ia. Baina bai dela nahiko handia, ez? Bueno, esan dut, Rafaiarekin konparatuta adibidez. Bai. Handi xamarra. Bai. Hortxak dazkagu bardeak ere, pixkate ikono bezala, ez? Ja, horrela bai joan naizela bardeetara, bai. Bizikleta martxa bat egin genuen behin, ikastolarekin. Ni egon nintzen ere pare batzutan, bai, bizikleta martxa baten edo bitan egon nintzen, bai, Tuterako ikastolarekin, bai. Bai, DBH-en ginen polita da, han sortzen den giroa, gustoko izan duen. Bai, ni gogoan dut, bai, herri askotatik etorri ginela, ikastola askotatik, eta bildu ginen, aurpila bat. Iparralden bizitzen zinen, etorri zinenen? Bai, 12 urte arte egon naiz iparralden bizitzen, eta ez dakit agian handik ere etorriko ziren. Bai, etortzen ziren uste dut, bai. Hain ez dakit nola dagoen egoera, ez dakit jarraitza duten egiten, baina nire garaian uste dut bai ikastolak etortzen ziala iparraldetik. Guk txikitan egin genuen trukaketa bat, Sobitako ikastola eta Erronkari eta Otsagikoen artean. Hor bai, muga aldean edo, bai, elkartzen ginela eta egin genuen, hori behin guztiak etorri ziren Sobitara eta gero bakoitza beste herrietara ibili ginen eta oso polita izan zen ere. Eta nabaritzen aldezu muga hortan, iparralde eta Nafarroan mugan, muga linguistikorik, esan nahi, eta euskaran... Bai, oso nabaria da. Oso nabaria da. Zeren iparraldeko egoera, uste dut konparatu daitekela Tuterakoarekin euskararen erabilerari dago. Ofizialtasunan... Hori da, eragiten du asko ofizialtasunak. Eta gainera, euskalkia ere aldatzen da, orduan nik gogoan dut, askotan bi lagunek mugaz alde batekoa eta bestekoak ez dutela elkar ulertzen, eta batzuetan gogorra da, ez? Zeren azkenean hizkuntza bera da, eta hurbil bizi gara elkarrengandik, baina nabaritzen da nahiko frantsesaren eragina eta erderaren eragina. Bai, hori da, bai. Hondartza nahiago dut. Musika danetarik, baita ere muga batzuekin, ez? Ez zait gustatzen musika elektronikoa, adibidez. Eta azken aldi honetan, gehiena entzuten dudana da soul, jazz eta blues klasikoa. Gitarra jotzen dut, bajua jotzen dut baita ere, eta bantxe bertan, pixkat bizpahiru taldeetan jotzen noiz behinka, batekin gehiagotan jotze du, beste bikin pixka bat aldegunean. Azkenen, ni Donostin nago eta taldeak Tuterakoak dira, orduan zaila da ere aritzea. Irakurtzea gustoko, bai. Dena den, azkenen denborakin denbora kudeatu behar dugu, eta ez dakat ere denbora askorik irakurketan aritzeko, zen nahiago beste gauza batzutan inbertitu musikan adibidez. La Puerta Pintada deitzen da, Tuterako idazle batena, pixkat Tuteran inguruan, gerra zibilan, frankismoan bizitako zenbait historia asmatutakoak, baina pixkat Tuteran gertatzen dianez, gustoko izan du, gustatu zitzaidan. Gustatuko litzaidake, aritzea kirolean, baina ez dut asko egiten, ez esan. Asko gustatzen zait bidaiatzea, Normalen urtero egiten ditudala pare bat irtera, Europara. Gustatzen zait ere, Europako hiriburuetan hiruzpalau egun pasatzea. Eta asko bidaiatzen dut adibidez Donostin egindako lagunekin. Urtero egiten dugu zer bidaiaren bat.
azken bidaia izan zen Rumaniara. Ez naiz oso txistosoa egia esan. Eta esaldiak asko gustatzen zaizkit, baina ez dakit berena zaila izango litzake ez, esatea. Bekatu txiki asko, ez? Eta batzuk esatekoak, beste batzuk ez. Esango nuke, adibidez, pixkat euskaran asuntoarekin erlazionatuz. Askotan euskaraz, tuteran euskaraz ez aritzea, euskaraz aritu naiteken kontestu horietan, ez? Askotan, igual, gure buruari presio pixkat jarri behar diogu zentzu hortan eta aukera txiki horiek aprobetxatu, ez? Hoi izango litzake bekatu txiki edo handi bat. Nahi gustatzen zait egon nintzen aurreko udaran, pixkat kotxea hartu eta lagun batekin joan ginen area, iparralderuntz. Nora? Hartu genuen kosta, eta hasiera batean planteatu genituen bost egun, 3 gelditu ziala, unibertsitate asuntoak ziala eta kosta hartu genuen eta goruntz. Hendaiatik hasi eta... Hori da. Disfrutatu genuen, egia dan gaueko 10:00 ez dago gauzan dirik. Ez dago ezer. Eta guretzako izan zen pixkat, hoi izango gogorra guretzako. Eske, izugarrizko aldaketa dago horregatik askotan, pentsatzen dut, itxaso, berriz joango naiz iparraldera bizitzera, eta saiatuko naizan, ez dakit, hurbiltzen gehiago herrira, azkenean nabaritzen dut, baserri batetan sortu naizela, eta nahiko kaztera naizela, zentzu horretan herrikoa, baina gero esaten dut, asper gura zilko nintzen iparralden, zeren gaueko 10:00 aurrera ez dago ezer, ez dago inor, denak etxeetan bilduta daude, ez? Eta gainera ez da inbeste ematen pixukideekin bizitzea edo... Ez, zu edo bizitzara bakarrik, edo bikotearekin, edo gurasoekin. Orduan, beti ere mugatuta, ez? Zentzu horretan mugatuta. Zentzu horretan pixka bat, bai. Enekin. Nahi gustatu zitzaidan, egunez giroa, ez? Itzein genuen asko ere euskaldunekin edo euskaldun berrikin edo ikasten zeuen jendiakin. Da ikusi genituen jarrerak, pixkat gogoa zegoela. Baina gauza ofizialtasunaren asuntoa, ez? Euskaldun berri deixente ezagutzen ditut hor. Baina, kontua da gero ere ez dela erresa haientzako, azkenean hain inguru frantsesean ezin dutelako praktikatu egunerokotasunean azkenean, ez? Elkar topatu behar dute eta elkarrekin aritu behar dira, baina askotan muga hori daukate eta nabaritzen da haiek ere pixka bat frustratuta daudela, ez? Nahi dutela ikasi eta erabili, baina azkenean erabili ezean ez dute hain azkar ikasten eta horre geratzen dira pixka bat. Tuten antzekoa gertatzea ulertzen dut. Netzat izan zen pixkat Donostira joan nintzanen, euskaranekin, batua egiten nuen da oso artifizialki, ez? Eta Donostira iristean, pixkat hasi nintzen euskaldunekin biltzen, da nahazten pixkat Donostiko inguruan, eta kostatu egin zitzaidan, esan nahi, zaila da, tutera herribera bezalako inguru baten euskaraz aritzea, baina zaila da ere inguru euskaldunean sartzea hizkuntzan mugengatik, ez, finean, esan nahi, baina pare bat asteekin da, pare bat pintxopotekin integratzea erresaga da. Baina euskara batua eta euskalkien arteko betiko arazo hori hor dago, ez? Zortea izan nun, azkenen batua eta Gipuzkera pixkat ez dago distantzian dirik, ez? Ez da hainbesteko distantziarik adibidez Bizkaierarekin adibidez, ez? Baina hasieran kostatzen zitzaidan, batez ere herri txikitako jendiakin hizketan hasieran ezinezkoa zen. Oso azkar gainera, txikietan. Ni beraz gazteleraz azkar hitz egiten eta baina euskaraz batzutan baita ere, ez? Baina duela 4 urte beste gauza bat. Bi gauzak gustatzen zaizkit, baina mendia asko gustatzen zait. Gustatzen zait denetik entzutea eta musika guztia gustatzen zaizkit orokorrean, baina azken aldian ez dakit asko entzuten dut Txuma Murugarren edo Eskean Kristo, Mormore... gitarra jotzen dut, gitarra akustikoa jotzen dut.
Bai, asko gustatzen zait irakurtzea, baina eskaini nahi nioken denbora baino gutxiago eskaintzen diot. Azken liburua irakurri nuen Danele Sarri Ugarteren Erraiak. Gustatzen zait mendira joatea eta bizikleta zibiltzea. Bizikleta egunero erabiltzen dut. Bai, asko gustatzen zait bidaiatzea eta albalin bada urrunera. Azken bidaia Mexikora egin nuen. Bai. Pekatu desente ditut, akumulatuta. Ez, baina ez iruditzen zait garrantzitsua pekatu txikiak egitea. Antzerkia asko gustatzen zait eta bai nahiko frikia naiz antzerkiarena. Duela gutxi irakurri nuen pintada bat pareta batean eta asko gustatu zitzaidan eta zen irauli ezin badut, hau ez da nire dantza, ez? Normalean alderantziz da esaldia, baina gustatu zitzaidan buelta eman da. Kontatuko jazu zehose, Puellon inguruan, Waldorban inguruan, zein dezaket? Puellora etortzen bazara, izan da deia Puelloko festetan. Bai, uztailaren amaiera aldera izaten dira, eta oso animatua da giroa, kontzertu nahiko potoloak etortzen dira Puello izateko. Egon nintzen Puelloko festan duela pare bat urte izango da, bai. Aurreko urtean izan daiteke, bai, jotzen. Jotzen nuen, bertan? Begira. Bai, eta ondo, herri txikia izateko giro ederra. Giro izugarria dago, bai. Laukatu dira, baina izugarrizko giroa. Inguruko herrietatik etortzea jendea, ez? Juten da jendea Puelloko jaitara. Bai, eta feiatik desente etortzen da jendea, bai. Eta luzatzen da parranda, frontoi horretan. Frontoian egon ginen. Bai, ez da? Ez zineten handik mugituko, segurazki. Bueno, igo ginen Eliza, bueltatxo bat emateko, bai, despejatzeko pixka bat, bai. Joe. Baina ondo pasa genuen, gaina jo genuen, goizeko 3:30 lautan. Duela 2 urte egon zinen? Ez dakit aurreko urtean, duela 2 urte izan zen, baina, bai, ez dakit. Duela 2 urte egon nintzen ni, bai, izugarrizko mozkorra hartu nuen eta gogoratzen dut, bukatu genuela herriko laukatu eta nik. Eta, gozen gozaltzera eta ni, ni banoa etxera zuzenean. Eta justu bizi gara Elizaren azpiko etxe horretan. Kostata, ez? Igo nuen, sugea bezala, sigisagaka hola eta, kasi lau hankatan. Izan zen, iritsi etxera eta oean bota nintzen horrela, eta baina bai, oso politak dira parrandak, bai. Hasieran, gure kotxea, furgonetakin joan ginean da, frontoira igotzeko zaila, bai. Gainera, Puellon niri pasazitzaidan, gidabaimen atera nuenean, bai, hasieran inpresio ematen dizu, ze horrelako aldapa dago, eta gurutzatzen bazaizu besteko etxe bat, ja, baztertu bertara edo... Esperientzia azkat horrekin, bai. Orduan, bai, pixka rali sartu behar diozu lehenengoa, bai, motor ona behar du kotxeak igotzeko goraino. Ez dakau problemarik tuteran, zentzu hortan, ez dakau problemarik. Zuek ere, baduzu aldapa. Laua da, baina, badakau horrauzo bat ere aldapatxo bat. Nien naiz hor bizi, baina, parranda bueltan, lagun batzukan bizi dira eta parrandan bueltan ez da erraza. Eta tutera nola dago antolatuta? Alde zaharra dago punta horretan edo? Ez alde zaharra behan dago, Ebron parean, eta, justu tutera pixkat edatu zen mendirantz, ez? Ebrotik mendirantz. Eta, alde zaharra hortxe gau behan, dazkau auzo desberdinak. Ni alde zaharret, bizi naiz alde zaharretik 10 minutura edo. Hor maila berian, eta gustora, bai. Bizitzeko nik uste herri edo hiri, ez dakit zer dan herri, hiri politia, bai, eta erosoa, bai. Badaude gauza batzuk, ez ditugula, eta igual Iruña etorri behar deala, hoien bila, baina, Bai. Mondoko hiri batera edo herri batera. Bai, baina, hi ere gertatzen da beste herritan, eta, bai. Gustatuko litzaiak ez dakit, hemendikan urte batzutara tutera bizitzera bueltatzea. Bai, ez dakit, nahiago nuke pixkate, igual urte batzuk kanpoan egon lan egiten, eta baita ere beste errealitate batzuk ezagutzen, tutera edo donostikoak aparte, eta gero bueltatzea tuterara. Ongi faltan botatzen duzunean? Hori da. Eta hango festak noiz dira? Hango festak dira, uztailan 24an hasten dira. Ez esan, Puellokoekin hortxe, ez? Bai, hortxe ibiltzen dira. Kompetentzia gara orduan. Bai. Bueno.
Horregatik ez naiz joan inoiz tutera Bueno, parranda. bukatze dira 30ean, ez dakit, poiokoak ja bukatu dira 30eako, ez? Ba ez dakit, ikustu dela uztaileko azken asteburuan edo. Azken, Uste dut bai. izaten direla. Baina, bueno, tutera etorri bertzen, Ba, etorriko naiz. San Ferminak bezala, baina, bueno, txikiago eta... Bueno, pasa zara, San Ferminak bezala, ez da Bai. izango hainbesterako. Ez da inbesteako, baina, bueno, antzekoa, bai, kontzertua dazkagu, kriston kontzertua, gainea, bai. Eta txosnak edo jartzen dituzue, edo? Txosna, ba, aurten izan da lehenengo urtea, txosna egon diala, bai, pixkate euskal kulturai lotuta ere. Eta egia esan oso ondo atea zen, bakarrik 3 egunetan egon zian, bai, beste egunetan pixkate egon ginen nondik nora jun ez genekila, ez? Baina lehenengo egun horietan, bai, txosnetan eta peinetan, ez, peina gozau, Iruñen bezala. Bai. Eta ez dakit, beste xarma eman zioten tutera festei txosnak, bai. Ikusiko dugu, hurrengo urteako zer nola planteatzen den, ez, zentzu hortan. Bai, irauten duten, ez? Bai, hori da. Gainean jo genuen ere, txosnetan jo genuen, taldeekin. Eta izan zen, gure azkeneko kontzertua, atsedena hartu baino lehen, ez? Zein zarete zuek, nola izena duzue? Muskarian da nire taldea. Bai, Muskarian. Muskaria da, duela pilo bat urte tuteran zeon herriska prerromanikoa, ez dakit nola esan. Eta orduan hartu genuen izen hori, ez? Eta pixka bat euskarazko musikaren arian, esaldi horrekin lotuta, Muskarian jarri genuen. Zaila ez euskaldunentzako izena idaztea eta... Ja, Muskarian. Eta esatea, baina, bueno, pixkat moldatzen gera izan horrekin. Baita jotzegu, barrege, eska... Hori galtu behar nizuen. Bai. Ze ongi? Eta hortan gabil pixkat atxeden hartzen, da ia noiz bueltatzen gehan, da nola bueltatzen gehan. Hori da. Primera, agian Poioko festetara berriro bueltatu? Hori da. Bai, Poiokoa gure saxofonista, osea, nik uste bueltatuko dela, bai. Ze ongi, primera. Bai, disfrutatu genituen, bai. Musikan frikismoa, bai. Orokorrean abeslari euskaldunak, musikari euskaldunak miresten ditut orokorrean, bai. Eta are gehiago, kanpora atera dian musikariak eta euskaraz kantatzen jarraitzen duten horiek. Nik uste dut, kanpora atera, bai, Europara juno munduan zehar kontzertuak eman eta euskaraz kantatzen jarraitzea mirestekoa dela benetan. Herri danek bere kultura dakate, baina tuterak nik uste zentzu hortan kultura bakarra daukala. Eta, azkenen tuterakoa izan da, tuterako kultura eta bizin modua gustatu behar zait, modu baten edo bestean. Eta esango nuke baita ere, tuterako kaleak, Alde Zaharreko kaleak, oso zaila dela beste lekuren batean aurkitzea. Euskara falta zaio tuterari. Lehenengo bardeetara jungo nintzake. Han hasiko nuke egunaz, handakagun beroarekin, bardeetan egon bertzea 11etan ozpa bardeetatik. Eta gero oinez ingo nuke tuterako Alde Zaharra osotasunean. Eta, ez dakit, ezinbestekoak dira azkenen katedrala, eta katedralan plaza berria ere daukagu oso polita eta oso ondia. Eta pixkate galtzea, ibiltzen galtzea tuteratikan. Oraindik gustatzen zait niri hori egitea, tuterako izan da, kanputar bati gomendatuko nioke bai. Eta ez dakit, bardeetara etorri naiz, noiz bai? Bardeetara, bai, bardeetan ibili naiz, baina gutxi. Eta hori, izugarrizko beroa gainera gogoratzen dut joan ginenean. Donostitikan etorri zian aurreko udaran lagun batzuk tuterara eta ingurutara, bardeetara eraman nituen goizeko 11etan, kriston beroa egitezun, udaran. Bai, ez da? Da, ni, ohituta nago, azkenen tuterakoa izan da, pixkat igual ez dakit genetan dazkadan dakaten hola beroa
Beroan kontrako zeu, ez da git, baina eske Donostikoek ezin zuten. Ezin zuten, ez, karo. Donostikoak behituta daude beste klima batera. Baina zuek, beroa egiten duen bezala udaran, neguan zer egiten dugu, izugarrizko hotza? Izugarrizko, bai. Iruñan baino gehiago, inkluso, bai. Bai ez? Bai, Poion ere nabaritzen da. Ez dakit den altuera batean dagoenez, agian haizetsua da. Izan daiteke. Eta horrekin ere nabaritzen da. Baina tuteran ikuste haize gehiago dakagula, zierzo hoi esaten duena. Bai. Fametu da. Horrekin lana dakau, bai. Bueno. Bai, nik beti tutera bueltatzen naizenean da zierzo hori dagoenean, niretzakoa zinezkoa. Eta bi egunetan egoten naiz, eta bueno, bueltatzen naiz Donostia, baino ez dakit, aste bat pasatzen badet, ezinezkoa. Imaginatuan bizidiantzako, da nik bueltatzen banaiz noiz bai, Bai, bueno, egin beharko duzu berriro tuterako larrua. Hori da, bai. Baina, bueno, bere ez dakit, bere gauza du ere, ez, klima hori izatea tuteran, ez dakit. Euskal Herrian erakau aniztasun hori, da tuterak ematen dio baita ere aniztasun horri balorea, ez? Bai, tutera... Kliman aldetik batez ere. Ezaguna da, bai, horregatik eta bardegatik, eta azkenean, bai, Nafarroko aniztasun horretan da nahiko... Ez da bakarrik Iruñatik irten, ez, dana berdea eta tutera iritsi, dana ez-zetasun hori galtzen dela, ez, bardeak bakizu nola dian, ez? Bai, nik nabaritu nez egituan ere iparraldetik berdea, jeitsi eta dena horia zen, ez? Hori da. Udaran agian pixka bat berdetzen da, baina... Tuteran ez dugu berderik ikusten. Ja, eske tutera, bai. Ez dakit Pueyon ikuste ez duten berderik, bai. Gutxi. Pueyon, labanda soroak eta hau beste, orain duela gutxi zute bat ere gontzen, urtean edo duela 2 urte. Aurreko urtean uste izan zen. Aurreko urtean izan zen, bai, agian bai. Eta oraindik ere nabaritzen da, kiskalita geratu zela. Zeren, noski oso azkar hartzen duzua, eta behin hartzen duenean, haizea seguntza aldetatik datorren. Udaran izan zen. Izan zen irailean gogoratzen dut. Horretatik itzuli nintzela eta justu hasi zen zutea, eta horra ditu ginen herritarrak itzaltzen, suhiltzaileak ondoko herrira joan zirelako, eta bai, zaintza gauean egin genuen, eta divertigarria izan zen, dramatiko xamarra zen egoera, baina... Bai, jakin behar dugu ere gauza horiek beste modu batez behiratzen, ez? Bai, alde positiboa. Horri ikusi izan ere Pueyon badaola mugimendua, ez? Jendia dagoela inplikatuta herriarekin, eta hori da behar dana, ez? Bai. Hori da behar dana. Nik ere ikusten dut tuteran, oain ari dela pixkat pizten gogo horiek, ez? Tuteran alde gauzak egiteko, eta bueno, pare bat proiektu daude bain martxan, bastante potentiak, eta nik uste bizitza emango diotela tuterai. Badago, adibidez txosnekin antolatu zuten talde hori, eta bastante mugitzen dira. Espero dut jarraitasuna eukitzea. Eta badaude ere beste sektoreetatik etortzen dira musikan ari da pixkat berpizten, tuterako musikarien mugimendua, tuterako musika ere, tuteratik ateratzen den musika, tuteratik kanpo eramatea, eta baita ere tuteran bertan gordetzea altxor hori. Oain arte oso gutxi ikusi da, tuterako festetan igual pare bat taldek jotzen zuten. Duela 5 urte, baina oain ja urten euki ditugu erraz tuterako 10 taldek jotzen festetan, eta hori oso positiboa. Ona da ere, kanpoko talde handi bat ekartzea, azkenen turismoan aldetik, guretzako ere, etortzen ez dakit izen handi bat dakane talde bat, gustoko dugu, ez? Baina, pixkate oreka bat ez mantentzea, bertako taldeen artean eta kanpokoen artean. Hori da. Eta, diru laguntzak ateratzen nahi dira, udaletxetik ere pixkate olako proiektutan sartzeko, erraztasunak ematen nahi dira, ere gobernu aldaketa horrekin, hortan gaude. Bai, ea egiten digun mesede, zerbaitetan egiten. Aitari gustatzen zaio bezala, Mikel Laboa gustatzen zait, asko. Pueyok, gainerakoek ez dutena du,
Kristoren malda handia eta kulerodun oioak. Falta zaion apoi hori, euskara pixka bat gehiago, nahiz eta hobetzen ari den, euskara gehiago entzuten da apoioan, lehen baina. Eta itsasoa ere, baina asko eskatzea litzateke. Buelta bat emango nuke, aldapan gora eta bera, eta herri atzeko iturrietara joango nintzateke, paseo polita daudelako. Halaxe, pues joango gara orduan tuterako festeta. Hori da, ni bueltatuko naiz proiektua. Ere apuntatuko naiz, Bai, Bueno, primera nego zarete, gustora? Bai, gustora. Bai, oso aberasgarria izan da. Interesgarria. Bai, kontatu duzuena. Adibidez, badakigu, poiora joan behar garela parranda bat egiteko, ze aldapa gora moskorra kentzen da, ez? Kentzen da, erabat, bai, ez da etxea, eta jagun izan, Orduan. Eta ikasi dugu muskarian entzun behar dugula. Hori da. Ere bai. Orduan, gauza asko ikasi dugu gaur. Bueno, plazer bat izan da, zuek hemen izatea. Baina zuek joan baino lehen, sorpresatxo bat badugu zuentzat. Bai? Etorri nirekin. Bueno, hemen duzue sorpresa. Hau da gure Peio, gure artista. Opa, keixo. Eta hauek dira, zuentzat prestatu dituen marrazkia, karikaturak, Itxasorena. Eskerrik asko. A ber, Baldorba, oiuak, Puello, puiu, euskeraz, baina, inork ez du esaten ez. Eta, Aitorrena, Tutera, hiri berria. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Peio. Oso ongi. Eta zuei eskerrik asko, plazer bat izan da. Berdin. Eta, nahi duzunerako, bueltatu, Bale. Eskerrik asko. Aio. Agur. Peio. Oso solasaldi politaz disfrutatu dugu arratsalde honetan. Eta ez dakit zuek, baina nik albezain pronto bizitatuko ditut Itxaso eta Aitorren herriak. Puello eta Tutera. Nafarroako herriekin, mendiekin, jendearekin, maiteminduta zaudetenok, zita bat baduzuen irekin. Datorren astean hemen Euskal Zitin. Xaloa telebistan. Hurrengora arte! Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.